Kaixo ikusentzule eta ongi etorri Euskal City programara. Gaur konpan bi gonbidatu ditugu, alde batetik Jon Elizetxe eta beste aldetik Bittor Elizagoien. Eta dakizuen bezala programa honetan euskararen inguruan mintzatzen gara. Horretarako Nafarroako hainbat puntutako pertsonekin elkartu eta haien iritzia eskatzen diegu. Eta gaurkoan gure gonbidatuei galdetuko diegu. Atxalde on biei. Atxalde on Amaia, eta Bittor. Bueno, ongi etorriak lehenik eta behin. Alde batetik Bittor eta bertzaldetik Jon. Hasi intzinetik haundiz gustatzen zaigu zuen burua pixket definitzia edo ertian nortzaten, nondik heldu zaten. Hasiko zara, Bittor? Bueno, hasiko naiz. Ni aspaldikoa naiz, eta orduan, uste dut baztanuen bi jautzen datela gehienek, ez? Duela 58 urte jaio nintzen, baztanen jaio gaina autotonoa naiz, bertan sortue, orduan etzen Iruña eta gaten, bertan erditzen zen. Eta beti baztanen bizien, bakarrik 7 urte bizitzen nintzen Narbarten. Bestela beti baztanen bizi izan naiz. Eta zein da zure ofizioa? Nire ofizioa egiten dut argintzan ofizioa. Eta elatuek fatxadak margotu danetatik egiten dugu pixka bat. Eta hortaz aparte bertsolari ere izan zara edo bazara, ez? Duela urte kuadril bet. Bueno, oain ez galen bezala ibiltzen, baina lehen bersotan ibiltzen nintzen, eta oain gutxi, ja urtean saio seinaletu batzut ditugu, baina garai batean ibiltzen ginen desente. Orduan izaten zen mugimendu gehiago, igual bertako bertsoarien dago orain baino. Eta zure kasuen Jon, konta iguzu nortzara? Bueno, ni Jon Elizetxe de Garai, gartzaindarra, baztandarra. Ni Bittor ez bezala Iruñan sortu naiz, baina ni ere gure autoktonoa konsideratzet. Ez gu badu bertze bomba. Pedigri, autoktono pedigri izkoa. Eta bueno, 34 urte dauzket, eta hoixen, Zertan nahitzen zara lanean? Gaur den egunean mendizain bezala inaizen lanean, baztanen. Eta holaxe, beste afizionatu batzuk ere baitugut, bersotan ere zerbait ibilie, Bittorrekin, lehenago, eta hola. Bai. Bueno, hasi intzinetik gustatzen zaigu zuen burueko bekisago zauntzeko edo galdera batzuk prestatzea, eta galdera botako izkitzuen motz-motzian. Zer nahiago duzue, itsasoa edo mendia? Ni biek. Itsasoa gustatzen zaidaguniz eta mendi ere bai. Orai, bizi behar banu, igual aukerateko nuen mendie bizitzeko, baina bizitatzeko bie maite dut. Eta gainera, pixka dire itsasoko brisoia egin da naturala eta mendie berez da beti naturala, orduan Gustatzen zaizu bien kombinazioa. Bien kombinazioa gustatzen zait. Bai, ni berdin, eta behin eskatzen hasizkeroz, itsas bazterian dagoen mendie. Hoxen, Punkiera igote itsasoak usten dena, ez dala? Ni aldi berian. Larun orduan. Este bateko, balioko nuke. Eta urtaro bat aukeratzekotan zein aukeratuko zinuten? Nik udaberria. Zer badu zuretako udaberriak? Udaberria da polite. Udazkena, unitzen polite larratoten, udazkenan dena gaten da eroriz. Ostuak erortzen dire, arbolak, gaten da pixka paisaia tristetuz. Eta udaberrien loreak, txorikantuak, udaberria da niretako urteko aroi politena. Udaberria da etorkizuna. Ja udaberria markatzen du udara eta eguna luzatzen hasten da, pixka berotzen, eta gero ostuak, loreak, nik udaberria dut maitena, gogokoena. Eta laneko ere, hola, garai honenetako izanen da? Laneko, gure laneko nola itzen garen telatu edan eta kanpoan honiz, udazkena lan egiteko igual udazkena hobia. Gutxio berotzen du, egune laburro eta korputzo beki goten da. Zure kasuan, zer urtaro duzu maitiena? Nik larrazkena, udazkena dut gustokoena, udaberri eta udere aski elegantia dire, baina larrazkena iduritzen zait paisaje aldetik eta bereziki hemen baztanen, naiz primaveran sortzen nahi den ostoa dela, ostoaia botatzera daien momentunten mendie dauzken tono gorri, berde, klase guzioetaik, iruditzen zait espektakula utxe dela. Denborare Bittor ertentzen gizue sanoa izeten da, orai larrazkenean. Onjo tenoria, gaztainak, Gaten zara onjo biltzera eta? Guti, baina, ja niten du. Inguruko bildutakoa. Gartzaingo bestak, feriek, baztango feriek ere bai. Bai, gure lankide batek, gizon batek garraten zuen beti guain eda gizajoa, Antonio.
Eta nik beti erraten udaberri eta berak erratzen, ez, udaberri urtako aroi txarrena. Dena gastatu. Erein, landatu, dena gastatu. Oberena, udazkena, dena bildu. Dena biltzeko. Hola. Eta neue jan. Hoi ere bai. Eta bidaiatze gustatzen alzaizue? Bueno, noiz hemenke baitu hola bidei betzukinek, baino igual nahiago hola tarte motzeko atraldi betzukin. Nola asteburu pasa bat, egun pasa bat ere aski mago izan daike, mendi buelta bat iteko hemen bazterrotan, edo uden igual itxasora derrekara gateko. Eta hola, bidai luze eta hondik egirran gutiten, bueno, tarteka horietaik ere bai. Eta baduzu lekun bat desio duzunagati edo beti buruten bueltaka? Bueno, nik ametsa hondiz baditu ez teki beteko dute, nahi bidaiatze gustatzen zaitez. Baina egia da, pixka honen aritik ditute, bidai laburrak atzoten bertako lekuek ez dugu zautzen eta gatengan urrun. Eta ez dakigu ze toki politian eta ze toki zoragarrien bizi garen. Bertzei batere kendu gabe, baina badire Euskal Herrian haiz toki politiak eta Euskal Herritik kanpoan ere bai, hemendik kilometro gutxitela arras toki polite bat dire. Eta egia da, lekuiek ezagutziare gauze harri zintzen igual urrutiragan eta bertakoa ezagutua dena ezagutziare. Orden inguruko lekuren bat aukeratuko zinuten, edo zautzen ez duzuen Euskal Herriko xokoren bat, ez, aukeratzekotan? Bai, edo zaune den lekuen bat ere, bai, afera da, egiten duzune gaten zen lekuei gustora gatia, konpaini honakin balime dobe, eta ja, otordu eder batekin eta edateko honakin bobitzen baizu, oniken hobe. Otordu gaipatzen duzuela, jatetxe bateraian, eta aukeran manez gero, nahi zuena zer aukeratuko zinuten jateko? Hori galdera zaila. Karta guziarko dugu lehenik edo. Libre bat imazen karta zer aukeratuko zinuten? Ni bixugua. Bixu gustatzen izan? Bai. Ni garagi hartiko nuke, ez dakit zein, baina hasi seguro. Txureta goxon bat. Nekazari garagi. Bai, bueno, eta egirran arrainetan ez dugu, kostumbre hondik hemen arraini jateko, eta gauze askiona prestatzen duzte, gehien bat kostanta, hori nabarmena izeten da, guk ez dazkigu gauzei gainongi prestatzen, eta ni gainera arrastra izan nolaz, arraina magrakin, errekako arraina magrakin iziarri maitu. Eta hortaik aparte, aragie bezain bertze, ozein potaje hon, Jale honak zatela, hoi argi dago, ez? Bai. Gustu bai. Irakurtzea maite duzu? Bueno, nik asteutainen gustora itzen irakurtzen, Naiz, irakur leikaragarri egitetik, baina egunero irakurtzen du zerbait. Eta liburuek, egunkarie, zer da gehien irakurtzen duzuna? Egunkarie titularra behintzat alba da egunero, eta gero liburuen bat, beti. Igual, guain dela 20 urte irakurritako orai gainiz, eta igual berso liburuek, gero, erozein, gustatzen zait historiako liburuek. Zure gustatzen zaizu irakurtzea joan? Bai, maite dut iziarri lehitzea, eta nik ere egunero egunkariek lehitzen dut, nahi nuzkena baino gutiago, zen asizkeroz eta demora izan behar nire titularretan galditzen naz maiz, zoritxarrez, baino bereziki egunkariek eta aldizkariek, eta urtean arabera, urte tranquilagoko balime da, liburu bet, bide, normalian gehiagoik ez dut uste, badir urtean bat ere edo bat bakarri lehitu zentutenak ere, segun. Eta ze estiloko gustatzen zaizkizu? Denete lehitu zuen, baina nik ere tendentzia hundie historikoetara, eta haunitz hemengo geografiko edo hemengo kronikak eta ere gustatzen zaizkita haunitz, bat dire editorial beresi betzuk, Durangoko azokara gaten garaik ere beti lehitzetu baina bueno, ondara aldeunten filosofian inguruko liburuek eta agroekologia buruzko liburuek ere gustora lehitzen nahi dut. Bertze pentsamentu batzuk ere irakurtzeko, ez? Eta bertze ideia batzuk. Bai, denete bisket. Eta niri berriz erraza egiten zaizkit liburuek irakurtzeko argazkik bali medituzte. Argazki batek 3-4 horri irakurri azten du segituan. Nik uste liburu bat aberazten dela, nehatzako, personalki argazkia bali meziok, orainok, zumildarrak, sumilga emigrantiak eta amerikanoain liburu irakurtzen. Eta kriston lan ineditek, nun sortu ziren ze baserritan, nun bizi ziren, noiz gantziren,
Eta baditek argazki pila bat, eta bai estimetzen dela. Bai, olako historioa ederra izaten tuke, gainera, baukalaik, normalean zauntzen dukela jendia edo, bakikelaik noren jendakietu kentola, onikien ederra izaten. Erreixago hartzen duzu ez da. Bai, eta bueno, betirek ustea bizpiru hoja baino jo lehitutu zuren. Eta argazkiak beti bultzatzen dik, argazkiak da, hemen zile hartzen duen, Amona Xarroten argazkiak, eta gero bere kronika dena, bere umea Ameriketara antzirela izia sentitu zuen, ze sufritu zen, ze penak ingentu zen, jode. Irakurtzen du labortz horri... Segiduan. Musika maite duzue? Bai. Eta ze musika estiloa itzen duzu batez ere? Oi, ama. Denetaik, euskal musikatik hasi eta rock heavy-raino, eta punk ere bai. Eta badago talden bat bereziki maite duzuena? Nik... Izaten alda ozein euskal kantantoretik hasi eta Sutagar bereziki maite dut. Hola, hemengo taldietan. Lapoiakoak ere beti gustatu izan zaizkit. Eta... Gustatzen zaizu pixki? Ertzainak, bai. Denetatik aitzia. Bai, baina bertze, kalase batzu gaitzen dut. Eta batzuten trikitixare aski ongi sartzen da, kupela eta lago taldeak eta, gero? Ni adibidez, gehien bat gustatzen zaiten da trikitixa, pila gustatzen zait, gero mexikanak ere bai gustatzen zaizkit. Eta trikitixa pila bat. Hauek eta Larraña gainte talde hori pila bat. Eta, bueno, ez hori bakarrik, bertze ozein trikitixan soinua polite da. Baina soinu dira politek. Nik uste dut Euskaldun abeslariek ere aberasten dutela izugarri musikakin. Adibidez, Benito Lertxondi abeslari ospetsu bat izan da, eta nik ala da, baina bere taldea da zolagarri entzuteko. Ze musika duden. Maite duzu orden Beniton kantuek eta betetuzu. Gehiago kantuak eta bere musika. Benitoen musika du, baizkik tipo batzut, ze ongi jotzen dute. Nik uste dut, egoerak eta animoak eta segun norekin ez girotan egon ez, guzteko ongi dikara ze musika ditu nahi duken eta... Claro. Batek edo bertziak uneta edo daratela bai, besta giroaz, nola, norekin, kusteko ongi duela. Eta besta bat aukeratu behar, urte guztien zehar, imaginatzen dut, bizi guztien zehar besta hunditzetan ibilizatela, ze besta duzu maite edo bereziki gustora gaten zatena? Baztandarren biltzara. Bai, Baztandarren biltzara, Baztango feriere berezi zeten da. Neri eguerrietako 24 eta 24 bat 24 gustatzen zaizkit, hemen 25an izaten da Baztanen besta, eta 24an familiekin otorduen, eta 25an ere bai, eta gainera gero hemen besta herri izaten da, eta... Bakarrik, hoixen, gorrik duen txarra du, meteorologia aldetik, hotza, arropa hunditzekin gamarduk, Baztandarren biltzaren gatea iz. Edozein moduz. Eta ongi pasatzen du, normalean temperatura ona, batzutan berogi igual, baina eta Baztandarren biltzara netzako izan da beti berezienetakoa. Zu Baztandarren biltzara ahonditz bizitutuzula, aldatu alda Baztandarren biltzara? Bai, adibidez aldatu da Baztandarren biltzara, nik uste dut, karrozain desfiliak irabazi duela lehenagotik. Hobetu indire? Karrozain maila bai, unizigo da. Duela 30 urtetik unizigo da, baina Bazkalondoa jetxi da neetako. Bazkalondoan lehenago potente izaten zen, Baztandarren biltzarrean. Bazkalondoa, jende pila biltzen zen Bazkalondora, ez bazkaltzera bakarrik. Bazkalondoan izaten zen, 2 orduetan sartzen zen bazkaltzen jendia, ja azten ginen Mariano izaten hitzaldiekin, gero komunikatuak eta gero txistulariek, eta ja jendia bazkaltzen hasi orduko ekitaldiek dela martxan zauden. Gero txarangak, txistulariek, trikirilariek, abeslariek, bersoariek, bazagon denetatik. Atxaldeko 7 hartio, larraindantzaio hartio, aitza beratza zen Bazkalondoa. Oain, badakit, diru laguntzak eta gero eta murritzagoa direla, eta alako Bazkalondo potolo batek garaiak ere aldatu direla, aldatu dire, eta bueno. Zuk ere nabaritu duzu diferentzia
Ez dituzu inbertze bastandarren biltzarra bizitu, baina... Baitu bakar batzuk gine guk ere, ez idurien. Jonek igual ez du zautu lehen gure, igual. Nik ez dut orako desberdintasun alimaleko ikusi ez orgades filian egia da izaten duen, nik uste gauze ez da goiti behitiek, herrietan badi jende adin talde desberdin dago sartzen dienak, atratzen dienak, gogoiagokin, gutiagokin, eta bastandarrenek ere nik uste beti zaten duela goiti behitiek. Bai partaide aldetik eta bai lanian dauden jende aldetik, zeren animalekot lan eta jendeketa aldi eskatzen du antolakuntza aldetik. Orduen, zentu goiti behitiek eta zaututut urte gobiak eta urteak motel txaukoak, baina bueno, nik ez dutelako desberdin. Ez, baina aldetik. Duela 30 urtetik, Claro. Orduen gaiztia zinen. Ogoi urte, amagos urte, bai. Bastandaren biltzar ez dakit ze urtetan, honek gogoratzen, 89 inguruen 18 etzen urte batean. Jendea pixka bat otztu ezon, karrozak, ez zituen herri guziek karrozak aurkezten, orgapainduek eta igual faliatzen zuten lehen 2-4 herrik, eta urte batean etzen bastandarren biltzarrekin protesta bezala, bueno, ez zagolakoz, jendeak etzuelako gogoi lan iteko. Ondoko urtetik, kriston gorakada torri zen, jendeak gero partizipatzen zuen herriko jendeak, karrozen atzetik, umeak, gurasoak, eta karrozak aize gobiak hasi ziren, bastandarren biltzarren geldialdien ondotik, aintzinetik baino, aintzinetik karrozonak izan zen, gero izan zen kriston krisia karrozaldetik. Eta, bueno, zuen bastandarrak izan eta imaginatzen dut etxetik jaso duzuela euskera, baina azkeneko urtetan edo zuen bizitzan zehar, nola bizitu duzuen bastanen euskararen bilakaera? Nik uste dut, nik baituten 94 urtetan hasteko errealitate desberdinek bizi zentut. Hasteko nik etxea eta familiekin beti eskuaran mintzetu naiz, eskolan ere herriko eskolatikien eskuaraz mintzetu nintzen, gero hortik konzentrazionera ganginen bi urtez han ere eskuaraz, baina han sumetu nuen ja lehenbiziko aldaketa gaztainan herrikikien dena eskuaraz, kasi dena eskuaraz, jendia igual baduna tendentzia erdez basteko, baina denekin eskuaraz solasten altzara edo gaztetan menpin dena galaiten ginuen. Eta ja, konzentrazionera gatean sumetu nuen lehenbiziko pasu erderaz ikesten zuen jendiare bazagon. Eta ondotik institutua, eta ja aldaketa izugarri zen Iruñera ikestera ganitzelaik. Nik uste nuen mundu guztia baztanen bezala parte handi bete eskualdune zela, eta ganitzela ikusi nuen han eskualdunek ere erderaz mintzetzen zirela parte handi bet, eta erraldunek ere bai, nola ez, eta gainera eskuaran kontrako tasun handi bat zela. Baina baztanera itzuliz, ikusi dut gaztetan gaur den badire uste du 6-8 urteia baztanen denek aur guztiek eskuaraz ikesten dutela, eta uste dut erraz positiboa dela, baina erranen nuke nire sentsazioa bedere da erabilpen aldetik goiti daiela baztanen eskora, eta uste dut gainera azken azterketek ala erraten dutela, bai ezagutzatik eta bai praktika aldetik ere goiti daiela, eta bereziki Elizondo herri erdaldunena zena edo erdaldunenen artean ere uste dut nabari dela, bada lana unitziteko, baina nabari dut ere aldimaleko desberdintasunek gaztetara, nire baino 10-15 urte gazteagoetara, eskuaran ez dakit nola erran, euskainola unitz, eta hemengo euskalkien galera. Bai, haundie, eta lehenago guk gure adinean oiniken baginak egun gure eskuaratik bakotxe ze herrikoa zen. Nik oroitzut gure demoretan gure erratzukoa eta erratzukoazkoa zen aizkungoa, edo maiurkoa baino. Eta gaur den egunean uste dut poliki galdu zaiela, uste dut ere eskuara batuak eskoletan gauze positiboa karri zituela, hezkuntza eta beharrezkoa zela, baina, bueno, bai karri du beriunteko euskalkien nolabiteko transformazioa eta galtzea, bai. Eta gainera velozidadea hundien eridurikoz. Zure kasuan? Gure kasuan guk urte euskaran urtik gorra pasatu gintuen. Guk eskolan dena espainola ziten ziguten, orden maixo euskaldunik etzen. Eta guk gure artean beti euskara zitekin. Beti euskara etxean eta kalian, Baina bai, sufritu dugule, bigarren mailako persona bezala, ez gineak hilo ez erdera solazten. Herrien? Herrien, bai, herritik hasite. Eta eskolatik hasite ere bai, igual maixuk, eta maixuek,
hola, arranez bezala, estos kaseros. Baina, bai, nik hoi sumatu dut. Oain, sekulo naiz kukildu horrekin, beti arro sentitu izanez, baserritar izateaz, baina hoi sumatu dut herri. Garai batean herrien neskek, normalian den erdea ziten zuten elkarren artean, eta mutil batzut ere, erderaz. Joera zuten erderara. Zuten. Eta guk, adibidez, arraioezko kasue kontatuko denik, arraioezko kasuen izan ginen garai egiten suertia, ni naiz eliztarra eta mezara naiz gaten, baina onartzen dut norbaitek lan iten badu, eta garai arteko gura apeza, herriko apeza euskaltzalea zen, eta gatekin jelaik dotrinera den euskeraz, eta bakarren batek buenas tardes mintzatute sartzen bazen, kalera bialtzen zion, eta erraten zion mintzatu behar den bezala. Buenas tardes, ez, segi kalera eta mintzatu behar den bezala. Atzaldion, orai sartu. Eta nik ustot alde hortatik eragin handi izan zuela. Eta gero pixka-pixka normalizatu den gantzen euskari indarra hartuz, eta jendea hasi zen pixka bat euskara indartzen, baina gero gure ondotik, euskara erderaz etzekitelakoz, pixka bat, bigarren maileko persona bezala sentitu zirenak, eta hori gertatu de baztan mailan eta leku honitzetan. Beren umie zein jote, erderaz erakutsi diote. Ganduzte, adibidez hor, generazioa bada 40 urte ingurukoa badakite erderaz, o euskeraz, baina badute joa idea hundie beren umiekinte erderaz solasteko. Eta hori transmititu zitzaien hori, guraso horiek, gu sufritu dugu euskeraz, erderaz ez ginak iulakoz, euskeraz ez ginak iulakoz, baina sufritu zuten erderaz etzakitelakoz, ez euskeraz bazakitelakoz. Hiru hizkuntze lau batuenak aberatsagoa doainik. Eta pixka, eta orduen, nik horregatik. Gero hemen baztanen joaira izen da erdera iteko karretera generala pasatuen herrien. Jorek aipatu du Gartzain adibidez euskaldun izen da karreterik etzelakoz pasten. Irurita nahiko erdaldun ezen garai batean, Elizondo eta Almandoz ere bai. Almandozen hor bazagun kuartela, kamineroak goi eta Oronoz ere bai. Oronozen ere zen pasako herrie, eta gero hortik aparte, beti egon dire aspaldik urtetan suhiltzaileak, kamineroak, guardia zibilak, eta hemen erdera joaira hundi zuten erdera zolasteko. Garaietan imaginatzen dut, etzela erresi izango euskara aintzin eta tratzea eta euskara defendatzea, baina zuek bertso eskola ere bai sortu zinuten ez dela? Baina geroago izan zen, bertso eskola. Baina orduko normalizatu zen euskara indarra hundi hartu zen guk bertso eskola sortu dugu. Noiz hasi zen euskara indarra hartzen? Nik uste dut ikastolak eta hasi zirela Frankon garaian. Hasi ziren, 60 hamarkadan hasi ziren, baina uniz klandestinitatean, hola. Gero hemen baztanen borrokik handien izan zen 80 hamarkadan ikastolakin. Eta orduen hasi zen, nik uste dut borroka handi izan zen, orduen zagon upeneko udala, eta ikastola gelditu zen zagona txikiki, bazen jende pila bat ikastolan apuntetu eta etzen lekuik, eta orduen izan ziren etxoten udalak etxon ikastolik iten, eta izan ziren kriston borrokak. Nik uste dut, hor, beraien ametsa balimezen euskara zangopetan hartzea trompatu zirela. Nik uste dut euskara indartu intzuela. Orduan borrokorrek nik uste mantziola bertze oxigenoa eta indarra. Eta nik uste dut gehoztik ja normalizatuz ganda. Eta Nafarroara begira aipatu duzuzuk Iruñara gatean dezepzio moduko bat edo sorpresa moduko bat eraman zinuela. Nola ikusten duzu inguru hontatik kanpo euskara Nafarroan? Niri hasteko nik mendizain ikasketak erderaz egin barri zeniten eskualaz ez daudelakoz. Oino zoritxarrez ere ez da aukerik, goi mailako zikluetan edo ni dakitela arron aukera guti dire, oino eskualaz iteko. Eta, zenbait iduritzen zain Nafarroan oinigen aurrera pauso arras txailak mandirela, lege aldetik guti, eta mandiren guti hori gainera gibelat botatzen dituzte, ondarre egunoketan kusi dugun bezala, eskuaran dekretuekin. Eta, hemendik kanpo, eta nik zautzen dutena bereziki Iruñerrie baite,
uste dut badela gazte haunitz, nire inguruen zautu dutena bedere, ikesi duena eskuaraz, baina erabilpen aldetik haunitz gostatzen zaie. Badakit ez dela gauze berdine eremu erdaldun batean eskuaraz solastea, eta eskuaraz bizitzea zaila dela, baina nik gusten dutena eta minik gehien maten datena ez da kustia, horrek ere mine ematen du, baina kustia nola zenbat jende baden eskuaran kontra honiken, ez zautzean afera da, eta nik uste du jarrera politiko bat ere badela, baina uste dut poliki apalduz daela, baina minik gehien ematen datena da, badakienak ez duela erabiltzen. Eta nik uste dut, beti aigarela Nafarroko gobernuei eta administrazioei eskatzen esfortzu egiteko eta bai beharrezkoa da eskuaran ofizialtasune, eskuarak ofiziala izan behar du Nafarro guztien, bertze gainerakoan ez du aitzinetinen, baina uste dut norberan gandik ere hasi behar dugule gauza honitzetan, eta badagola masa kritiko nahikoa Iruña herrien eskuaraz gehiago solastu izateko. Pentsatzen dute Euskaraldi bezalako gauzek eta aekak eta gainerako gauzek hortan laundiko dutela. Eta bakit ez dela erresa, baina uste dut hor badela lanaiteko, ez bakarrik euskara zautzen ez duen jendeakin, baizik eta euskaldunek direnekin. Argi dago orain azkeneko legealdian aldaketak egon direla euskarari dagokionez, baina hala ere errain bezala Iruñan eta inguru mistotan bederen badaude eskola handitz aurrek euskaraz ikaste dutena, zer uste duzue aur gazte eta heldu horiek badakitenak euskaraz gero ez dutela praktikatzen? Bueno, nik uste dut hor, pixka bat, Jonek azaletik aipatu duen arire, hor dagoela akatsa, eta akats izugarri dago. Nik uste dut aurrak euskaraz ditute, 7-8 urtetan, ez du Iruña barreko hurbilago, baztanen gertatzen doi. Terri gehienetan, denetan ez dut errana, baina unitzetan. Eta gurasoak elkarrekin denak euskaraz dakitenak erderaz egie solasia. Zakorrekin eta aurrekin euskaraz ditute. Orduen aurroiek haunditzen direnean kontumaten dire, eta beraiek ere haundi izan nahi hortan. Haundi izan nahi hortan ez dakit, baina sartzen dire mundilu hortan. Eta hor, Jonek eranduena ez bagara kontzientziatzen. Horain, balimeda erdera euskaraz ez dakina, balimeda torri ez dakin hundik, eta ez balimedaki, erderaz solastorko, baina dakitenek, elkarren artean dakiten jendiak erderaz solasten dute, eta bada ohitura hundie, bada honiken herri batzute, denetan ez duaren, baina bada ohitura hundie, 40 urte inguruko jendia behintzat erdera, barra egiten dute, eta aurre euskeraz, baina azkenean, kalean, iten balimedu dute bikote horiek erderaz, arriskoar etxean ere erderaz egiti elkarrekin. Eta hori aurrek ondarian transmititzotoi eta iristen dutoi. Uste duzu baduela zer ikusia gaur egun handitzen idoluak edo handitzen izarrak erderazko pertsonekin edo erderaz mintzatzen direnekin lotzen duztela? Ez dut uste. Neri durikoz denak duk ustekoa eta eredu diren personak, internetak, globalizazioak denak duk ustekoa. Nafarroan bultzetu nahi dutena eta Nafarroan nahi balin begara, eskuinek bereziki, eta ezkerrekoa direla erten duten zenbaitzuk ere, inglesa da, eta hemengo hizkuntzekin ez dute deusere jakin nahi. Eta horiek nahiago dute eskuara baino munduko hizkuntza guztiek erakutsiko luzkete lehenago Nafarroan eskuara baino lehenago. Badelakoz jarrera politiko bat eskuaran kontrakoa Nafarroan. Baina hortaik aparte, gaur egun geroz eta indar gehiago du lehenago aitu dut nola euskal kulturan konsumoa euskal gaztengan beiti ezote daien. Eta gaur den egunean YouTubeen kustentuzunek segure eskire bertze zera batzuk dire, eta uste dut euskal kulturan konsumoa eta haunitzaldiz dauzkegun ereduek, haunitzenak futbolariek direla, ez dakit gainerako personai desberdine direla, erdaldune direla. Eta hor badugule gizarte bezala, edo jendarte bezala lan handia itekoa beriunteko ereduek erakusteko. Eta etxezkit preziski futbolariek ereduik oberenak iduritzen gainera. Segura eskire arginek ere eredu bezala patuarko binuzke honitzetan. Baina nik uste dut futbolin kirolarien eredu baino gehiago dela azkeneko modernizazio hundiunekin, amerikanar honekin, internetak, mobilek, YouTubek ez dakize, horrekin galdu dugu mai inguruko elkarrizketa.
bazkari batean orain mundu osoa dago behe mobilekin, eta ez da solasten. Eta izan, Jonek aipatzen zuen, euskarain pixka guri hitzak altzea eta hizkuntza pobretzea, zati handi bet hortik dator, ez du solasten. Jende helduekin orain ez da solasten. Lehen, mai batean biltzen zinen, bazkari batean, gustora solasten ziren jendadinekoak azkenian, bizitzontako unibertsitateik gogoena da, bizitza bera. Eta are badaki bizien berri pila bat eta bat hizkuntza. Eta orain ez da solasten. Orain nahikoatu mobilek, eta bazkarietan geho eta gutxo solasten du jendeak helduekin. Eta ohartzen bazateko ziko zue, egozein lekuten, igual jantoki batean sartut, igual laun gaina lankidia bazkaltzen, eta bazkaltzeko denbora guztien ez dute solas bat ditea. Daude bakoitza bere mobilekin. Eta etorkizunera beire, zein uste duzu izatuna dela soluzioa edo nola ikusten duzu euskara hemendik urte batzutara? Bueno, nik euskara bizi izan ditu une gogorrak diktadura garaian, eta bizi gatra bazen gaurre gatrako da bizi. Hoi bai, orduen, erran behar da, batzutek ginen zuten lana, jauntxo batzute, baino baserritarrei esker zauratu zen euskara. Hoi garbi erran behar da, baserritarrei da herritiki esker zauratu zen euskara. Eta aintzinetenen nik uste dut euskara bizi jarretiko duela. Oain bakarrik guk iten dugu baino gehiago inbarko dugu ere bai. Euskara solastu eta maietan, otordetan, eta herri giroi sortuz. Herri giroi sortuz. Eta umei euskara zerakutsiz, karo. Biharko etorkizun umea dire. Eta umeak erderaz hasten balime dire 8-10 urtetik gaizkiak igara, arrun gaizki gainera. Bai, nik uste dut eskualdune beti dugule tendentzia gu inbar dugu, gere buruei karga guztia botatzea, baina egie da, hasteko uste dut, hauniz relajatu garela, ganden aspaldiko urtetan, eta uste dut eskuara goño ere galtzeko arriskue goño hor daukela. Errai dut eskuara hizkuntza txarra da, etengabeko kolonizazio bat bizitzen nahi du. 500 urtez erderan eta frantzesan kolonizazioa, orai inglesana eta bertze hizkuntz batzun ere bai, eta nik uste dut horria itzinen alizeteko ezin garen relajatuak egon, eta modu horren konstiente izan behar dugule, eta gero eragin gure gandik hasite, baina uste dut hor administrazioak ardura handia dutela, eta bai uste dut eskuarak estatu bat ezpalin bedu, zail izanen duela garatzea edo modu normalizatu betean bizitzea. Zeren eta uste dut gaur egun den bezala segitzen badu administrazio desberitan zatitue, mista, baskojona, horiek diren saladak dire mista. Eskuarak behar du lekuduzien ofiziala izan, eta hortaz estatu propioak ezpalin bedu, ez da hizkuntza normalizatu beti zein ariturikoz. Eta ametxe bat, buruten balin bat zinuten euskarari dagokionez zein izan zen? Edo desio bat? Nafarroa osoan euskaraz hitz egitea. Jone Grandona, Nafarroa ez da mista, ez egoa eta ez iparra. Nafarroa bakarra da. Eta Nafarroa eta Euskal Herri osoan euskaraz hitza. Eta gainera, ez daiteke ulertu, hemen Euskal Herrien gertatzen dena euskarak administrazio aldetik. Adibidez, Nafarroko gobernutik eta Nafarroko eskuindarrak eta olako gorrotu euskari kontzia, Galizian, gandeneko urtetan eskuindarrak agintzen dute eta gailegoa barra solasten dute. Eta hemen, harrituta nago, beraien taldekoak izen eta zer dioten euskarai olako gorrotua. Ez dut ulertzen. Eta nik uste dut, lehenbizikoik gainera, politikoetek hasite. Nafarroan agintian dagoen politiko batek euskaraz jakin behar zuen. Nik nire ametsa Euskal Herrian sortu den azken aurren gandik eta adinik gehiena dauken aitetxo amatxik elkarrekin eskola solastu alizetea eta Eskola Herriko edozein lekuten. Eta eskolaz bizia alizetea eskuaran herrien. Nik uste dut zerbait normala eta logikoa dena zoritxarrez oniken ametsa dela. Ea ametxoiek egi bihurtzen diren, eta euskararen normalizazio poieki tortzen den urrengo generazioekin batean. Eta honekin programan bukaerara iritsi gara, mila esker bai Jon, bai Bittor Ronata hurbiltzeagatik, eta plazara handi bat izan da zuekin solastia. Gusto.
Euskarain gainean urte bat daiko solasengo. Bai. Eta bertsoka eta solasa eta gauze guzti. Urrekoan bertxotan. Eta Eta zoi ikusentzulen mila esker hor egoteagatik, badakizuen bezala guk hemen txustu zaituztegu, jarraitu euskera solasten eta laizter arte. Zoriontsu bizi. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.